eta euskal dantzak non erakutsi eta Amerikan, eta erronka hori jarri diote bere burari, lan horretan ari dira behintzat, Oier Araolaza eta Josu Garate, arratsaldeon pareja. Arratsaldeon bai. Arratsaldeon guretzat, baina zuentzat egunon, ze oraintxe Minnesotan zaudete eta zuentzat ze ordu dugu? Goizeko 10 uste dut izango direla, guk ere ordutegien zentzua pixka galduta daukagu, baina goiz hasi gara dantzan, goizko 8:00 dantzan ari ginen, eta beraz bai, ez dakit eguerdia ere ez dute den. Hala izango da ez, goizetik dantzan, umorea da zuena, Oier, eta zuk zer horrek kudeatzen duzun dantzan.eus atarian, artikuluan ere alaxe irakurri dizugu, Ameriketara etorri gara nahi dugulako, ez? Badazpadere inork ez gaitu bidali, baizik eta gu etorri gara nahita zer eta dantza erakustera. Minnesotan, unibertsitatean, ez edonon tokien. Bai, eske bat, kantu zaharraren Amerikara goaz geure borondatez haren erreferentziei nahi nuen artikuluan, eta bai, alaxe da, Minnesotan gaude. Inoiz esperoko ez genuen tokian euskal dantzak irakastera etortzea. Hain zuzen ere hemengo unibertsitate batean, St. Olaf Collegean, euskal dantzak irakasteko eskaera jaso dugu, eta mentxe gode, Josu eta biok zenbait egunetan lanean jotake hemengo dantzari prestuei gure herriko euskal dantzak erakasten. Hori da, ze Josu, zuzer horri dantzertin aritzen zara ere, dantza erakusten, ez? Bertan dantza eta antzerkia ikasten da, baina dantza berbada eremu zabalean, hor unibertsitateko maila ere badaukazta dantza ikastaroak, dantza eskolak. Bai, dantzertik, arte disiplinak, azkenengo urtetan bazekarrelako graduan lege kontuak direla eta graduaren pareko zen, balio kidetasuna. Eta, ofizialki legediari buelta zerbitxo bat eman, eta, badira 2 urte gradua eskaintzen duela dantzerti eskolak, bai arte dramatiko edo antzerki ikasketetan, eta baita dantza ikasketetan ere. Eta hor ari zarete dantza erakusten ikasle batzuei, ikasle horiek gero Oier konpainia bat badutelago, eta gainera ikuskizun bat prestatzen ari direlako, hain zuzen ere euskal dantzetan oinarrituta. Bai, hori da. Hemen unibertsitatean jorratzen da dantza. Josuk aipatzen zuen dantzerti da Euskal Herrian dantza ikasteko, goi mailako ikasketak egiteko dagoen espazioa edo bidea, eta hemen aldiz badago hori unibertsitatean bertan txertatuta, eta unibertsitatean era askotako dantzak ikasten dituzte, baina baita tokian tokiko dantzak ere bai, eta gero badituzte ere taldeak, pixka bat konpainia moduan funtzionatzen dutenak, eta horietako baten, zuzendari den irakasleak, erabaki zuen aurten euskal dantzen inguruan aritu nahi zutela, beraien ikasturte bukaerako jaialdietako batean, eta hori prestatzen ari gera bereiekin. Beraz, arratsaldero, eta asteburuan goiz eta arratsaldez Bezelika du izena konpainia horrek, unibertsitatearen baitan den dantza konpainia hori, eta haiekin ari gara prestatzen, bai zinta dantzak, bai soka dantzak, pandango eta rinarinak, alejirak, eta aldiz goizetan unibertsitateko eskoletan, gaur adibidez goizean baleteko eskolan izan gera, edo baleteko klasean izan gera, eta horrela ari gera klasez klase, haien ohiko eskoletan euskal dantzak irakasten.